Egunon, ongi etorriak Donostiako ipuinaren ordura, ni Amaia Puin naiz, eta gaur eguzkitxok ekarri gaitu leku berezi batera. Eduardo Txigidaren eskulturara. Badakizuen nola deitzen den? Aber pentsatu denak, aitatxok, amatxok, aitonak, aber nola deitzen da? Los peines del viento, jarri zion berak izena. Hau da, haizearen orraziak, baina nik askotan deitzen diot el peine de los vientos, eta haizearen, orrazia, singularrean, jakintza zuen. Badakizue 3 eskultura dira eta bakoitzak pixatzen du 10 tona. Hor jartzeko azelanak. Eta lehen, mendia zegoen eta itsasoa besterik ez. Eta Luis Peñagantxegi arkitektoak egin zuen hau dena edifikatu. Eta egia esan oso politia egin zuen, hor dago ere instrumento bat, haizea sartzen da eta txirulantzeko bat. Niretzako hau leku oso magikoa da, aldare bat bezala, baina naturari egindako aldarea. Nahi dezunean lasaitasuna, etorri hona, eta lortuko duzu. Jende asko ez badago. Eta besterik gabe hasiko gara ipuinarekin. Eta ipuinak izena du errefau erraldoia. Badakizu zer den errefaua? Barazki bat, lurrazpian hasten dena eta gero atera behar izaten dena? Bai, azenariaren antzekoa, txurila da, baina... hori jakinda, bagoaz. Errefau, errefau, errefau erraldoia. Bazen behin aiona bat baserrian zegoela, eta batean lehiotikan begiratu zuen, eta ikusi zuen bere baratzean errefau hazi pila bat zegoela. Orduan jetxi zen, eta errefau hazi horiek hartu zituen eta landatzen hasi zen. Eta, dena tapatu zuen, lurrarekin, ondo tapatu, eta zai gelditu zen, naturak bereak egin arte. Euria egin zuen, eguzkiak lur hori berotu zuen, eta uda berri partean, denak hasten hasi ziren, baina bat hasi egin zen. Eta erraldoia bihurtu zen. Aionak ikusi zuen lehiotikan hori, eta lurretik ateratzea joan zen. Heldu zion errefauari, eta tirak hasi zen. Baina tira eta tira egin arren, errefaua etzen lurretik ateratzen. Orduan, amonari deitzea erabaki zuen. Amona! Amona! Zatoz baratzera eta lagundu errefautik tiraka egiten. Eta amona heldu zen, eta heldu zion gerritik aitonari. Eta aitona hasi zen tiraka. Eta amonak tiraka. Baina tira eta tira egin arren, errefaua etzen lurretik ateratzen. Orduan amonak baldakizuen hori deitu zion. Ez? Mutikoari. Mutiko, zatoz amonari laguntzera. Eta mutiko asistu bizian etorri zen, eta amonari heldu zion gerritikan. Eta hasi ziren 3 tiraka. Aitonak egiten zuen tira. Amonak egiten zuen tira. Mutikoak epe. Baina tira eta tira egin arren, errefaua etzen lurretik irteten. Eta orduan, mutikoak deitu zion, mutikoak neskatoari. Eta neskatoa etorri zen korrika, eta heldu zion mutikoari gerritikan. Eta hasi ziren 4 tiraka. Aitonak egiten zuen, amonak egiten zuen, mutikoak epe, neskatoak apa. Baina tira eta tira egin arren, errefaua ez zen lurretik irteten. Eta orduan neskatoak nori uste duzue deitu ziola? Animali bati. Baserrian egoten den animali bat. Horrela deitzen diogu, normalean, bai, txakurrari deitu zion. Eta txakurra etorri zen, korrika batean, eta heldu zion gonatik neskatoari.
Eta 5 hasi ziren tiraka. Aitonak nola egiten zuen, a ber? Amonak, mutikoak, neskatoak, apa, txakurrak, wow! Baina tira egin arren, errefaua zer? Ez zen lurretik irteten. Beraz, nori uste duzue deitu ziola txakurrak, a ber? Tik, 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 tik. Noski, nori deituko dio bat txakurrak? Bere lagun minari, katuari. Eta katua etorri zen, au! Eta baldakizuen undik heldu zion txakurrari. Bai, satzetik. Heldu zion fuerte, eta hasi ziren denak tiraka. Aber nola egiten zuen aitonak tira. Amonak, mutikoak, neskatoak, apa, txakurrak, wow, katuak, mau! Baina, zer, tira egin arren? Errefaua etzen irteten. Eta nori uste duzue deitu ziola katuak, Xaguari. Eta xagua etorri zen, eta nondik heldu zion katuari? Bai, satzetik. Eta hasi ziren denak tiraka. Aitonak egiten zuen. Amonak, mutikoak, neskatoak, apa, txakurrak, wow! Katuak, mau! Eta xaguak, txik! Eta baldakizu ezer. Bapatean, errefaua, lurretik irtetzen, eta aitonaren gainean erori zen, pop! Eta aitona amonaren gainean, eta amona mutikoaren gainean, pop! Eta mutikoa neskatoaren gainean, eta neskatoa txakurraren gainean, eta txakurrak katuaren gainean, eta katua xagutxaren gainean. Baina lasai, Denak barrez algarak hasi ziren, eta lasaitu arte antxegon ziren lurrean, oso gustora, hainbeste tira eta tira egin ondoren. Bueno, eta lasaitu zirenean, hartu zuten denen artean errefau erraldoiura, eta baserrian sartu zuten. Eta txiki, satitu zuten dena, eta aitonak sukaldatu zuen amonaren laguntzaz. Eta denak jarri ziren mahaira, eta jantzuten errefau goxua. Baina sobratu egin zen. Eta hurrengo egunean ere jantzuten errefaua. Eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta horrela ez dakigu, inork ez daki, noiz bukatu zuten errefau erraldo jura. Eta alabazan, edo ez bazan, sardariak alabazan, eta atera dadila, haizearen orrazietan. Bueno, a ber, eta gaurko pista, ari ginen errezeta bat egiten, ezta? Bai, osagaiak ziren fruta bat, esan genuela gereziak, beste fruta bat, platanoa, jogurra, eta hori guzti hartzen badezu eta olako instrumentu batekin nahasten baduzu zer da, batidora ez da, ateratzen da zerbait, ea biharko asmatzen duzuen, Bueno, sorte on! Eta besterik gabe, egun politia pasa, museo handi bat, eta agur lagunak!